planning teknika multzo bat da, enpresak dituen produkziorako bitartekoen erabilerarik zuzenena lortzen laguntzeko. Planinaren bitartez, lan taldearen errendimendua merketzea lortu nahi da. Baita, ekoizpen prozesua alde zaurretik enpresaren politika ekonomikoak eta komertzialak erabakitako epeetan garatzea ere, ahalik eta gasturik txikienarekin. Elburu horiek lortzeko, jarraian zehaztuko ditugun datuak kontuan hartu behar ditugun. demagun ikusentzunezkoak egiten dituen enpresa bateko enpresa burua garela. Eta hogei minutuko amar dokumental egiteko kontratua sinatu berri dugula. Bezeroak dokumental bakoitzeko irureun bikoizketa nahi ditu ikaste etxeetan banatzeko. Badaukagu beraz, zer egin. Gure plangintza betetzeko, ekoizten hasi aurretik kate motzean lotu beharko ditugu bai erosi beharko dugun lehen gai kopurua, bai lehen gai hori gure eskura izan behar dugun eguna. Kopurua eta eguna, beraz. Zein izango da gure lehen gaia? Bideo zintak jakina. Irudiak jasotzeko berrogei minutuko berrogei bideo zinta profesional erosi beharko ditugu. Eta azken muntaia egiteko, hogei minutuko amar bideo zinta profesional. Horrekin eta enpresan daukagun tresneriarekin lanari ekiteko moduan gaude. Bikoizketa egiteko, hau da, iru mila bideo zinta kopiatzeko, lan horretan diarduen enpresa batekin jarriko gara harremanetan. Produkzioaren atalen ikerketa sakona egin beharko dugu, lan postu bakoitzaren aukerak aztertuz, behar den makineria eskuratuz eta langile egokiei eskainiz. Gure gidoigileak bezeroaren ideia eta asmoa kontuan hartuta, gidoiaren zirriborro bat prestatu du. Aurrerapen horrekin, gure zuzendariarekin harremanetan jarriko da eskualdi bat emateko. Gero, bezeroaren ekarpenekin behin betiko gidoia osatuko dute. Gidoia eskuetan duela, errealizadoreak dokumentala osatuko duten planoen diseinua egingo du. Plano hauek dira, hain zuzen ere, bata bestearekin modu egokian lotu ondoren, ekaia osatuko duten piezak. Planoak zehaztu ondoren, eta ez aurretik, zehatz ditzake realizadoreak produkzioaren beharrak eta lan talde bakoitzaren egin beharrak. Beraz, has daiteke kontaktuak egiten. Argi ez arduratuko direnei, zer motatako argia nahi duen agertuko die. Haiek jakin dezaten zer lanpara eta osagarri hartu behar duten. Soinu eta hotzen ardura izango dutenei, Soinu berezirik sortu nahi duen eta zer nolako giroa lortu nahi duen adieraziko die tresneria egokia eskura dezaten. Kamera zarduratuko den taldeari zer motatako planoak lortu nahi dituen esango die kamera eta objektibo egokiak eskura ditzaten. Apaintzaile taldeari dokumentala nola girotu nahi duen azalduko dio altzari eta osagarri egokiak bila ditzaten. bezeroarekin aktoreak aukeratuko ditu. Pertsonaiak apaintzeaz eta jantziak aukeratzeaz arduratzen direnei dokumentalean agertuko diren pertsonaien ezaugarrien berri emango die. Muntatzaileari, gidoia emango dio zein plano baztertu behar duen eta zein onartu jakin dezan, eta bide batez, behin-beineko muntaia bat presta diezaion. Grafikoak egitea zarduratuko denari, zer grafiko egin behar duen azalduko dio. Azkenik, realizadoreak aktoreei azalduko die zer nolako lana egin dezaten nahi duen. denboraren programazioa oso da garrantzitsua batez ere aldi jarraituak dituzten lanetan. Hau da, aurrekoa bukatu gabe, urrengoa astea ezinezkoa den jardunetan. Errealizadoreak erabaki duenean ekaiak azken azkenean eramango dituen piezak zein izango diren eta nola egingo dituen, bere esperientzian oinarriturik, erreportajearen pieza edo plano bakoitza egiteak zenbat denbora eramango dion zehaztu behar du. Gure kasuan, plano bakoitzak kameraren kokagune berri bat eskatzen du. Kuadroaren osaera berri bat, argiztatze berria, girotze berria eta proba berriak. Honek guztiak denbora eskatzen du. Denbora hori errealizadoreak kalkulatu behar du. Beste mota bateko produkzioetan, jarraian egiten diren produkzioetan esaterako, lanpostu bakoitzak behar duen denbora kalkulatzea errazagoa da, agian, eta ziur aski minutuko hainbat pieza kalkula daitezke. Errealizadoreak ekaiaren pieza guztiak prest dituenean, muntaiagelara joango da material guztiarekin. Ikusentzunezkoen munduko muntaiagela eta beste edozein lantegitakoa, funtsean oso antzekoak dira. Grabazioko eta produkzioko lanen denbora kalkulatu duen bezala, kalkulatuko du errealizadoreak muntaiak eramango diona. Honaino, muntaiagelara nio alegia, errealizadorearen egin beharra. Kalkulatutako denborekin, enpresaren zuzendaritzara joko du. Zuzendaritzak errealizadoreak aurrik denborari, bideo zinten bikoizketez arduratuko den enpresak behar duena gehitu beharko dio. Honekin, enpresak badaki zenbat denbora beharko duen lana burutzeko. Alegia, martxan jartzen denetik, bezeroari eskatutakoa emango dion arte. Batez ere, proiektu zehatzetan lan egiten duten enpresek, hau da, ekaia osatzen duten elementuak toki askotatik ekarri behar dituzten enpresek, prestatzen dute lan egutegia. Lan egutegi horretan, pieza bakoitza non eta noiz egingo den, eta ekaia ekoizten ari diren tokian noiz izango den zehazten da. Baita, lan tokian, egunean egunean, lanean diharduen talde bakoitzaren egin beharra zein den ere. Lan talde hauei egunero zer egin beharko duten azaltzen zaie. Hau da hain zuzen ere gure kasua. Gure realizadoreak dagoeneko zatitu duekaia ja, eta badaki zer pieza beharko dituen eta bakoitzaren zehaztasunak. Noiz eta non egingo den pieza bakoitza ere badaki. Datu horiekin lan egutegi bat prestatuko du ahalik eta denbora gutxien galtzeko. Horretarako kontuan izango du, batez ere erabilitako toki batera itzuli beharrak sekulako atzerapena ekar dakiokeela. Izan ere, argiztapena bitan egin beharko du. Kamera ere bitan kokatu beharko du. Eta horri denari, batetik bestera joaten alferrik galtzen den denbora gehitu behar zaio. Produkzioaren lan egutegioni muntaiarena gehituko dio, eta horrela, bai zuzendariak, bai bezeroak, badakite noiz joan beharko duten dokumentalen lehen bertsioa ikustera. Honezpena emateko edo zuzenketak proposatzeko bikoiztera igorri aurretik. Lan egutegiak bere biziko garrantzia du enpresa buruaren zat. Izan ere, lan egutegietan oinarrituta plangintza finantzario zehatzagoa prestadezake eta bide batez, diru mordoa aurreratu. Ekaiaren kostua jakiteko, ekoizpenean eta banaketan erabilitako baliabideen balioak batuko ditugu. Orain arte ikusitakoarekin, Enpresa buruak badu gutxi gora behera produkzio kostuen ideia bat. Produkzio kostu hau onako hauen balioak batuta jakiten da. Langileen soldatak, lehen gaiak, inbertitutako kapitalak, alokairuak, zergak eta abar. produkzio kostuei banaketa kostuak gehitu beharko dizkiegu. Banaketa kostu hauek beste kapitulu batean ikusiko ditugu. Bi kostuak batuzkero, ekaiaren kostua izango dugu. Kostu horri, industri mozkina batzen badiogu, ekaiaren salneurria lortuko dugu. Oso ondo, gaztiak ederki asko antzematen da amaika buelta eman dio zuela zuen enpresaren antolakuntzari. Nik ezer gutxi erantziko diot zuek esan dakoari. Bakarrik gauzatxo bat. Enpresa baten antolakuntza plan gintza ez da inoiz bukatzen. Etza zue beldurrik izan zuen enpresari berrikuntzak ezartzeko. Hori bai, ezer egin aurretik ondo pentsatu eta beharra dina buelta eman. Horra hor nire aholkua gaurko saioa hementxe bukatuko dugu.